Geltokiko erloju zaharrak ordua jo duenean, denak presaka ibili dira. Maletak lurrean, irribarreak eta malkoak airean nahastuta. Batzuek trenera igo behar zuten, beste batzuek atzean gelditu. Hitzi gabe, begirada luze batek kontatu du dena. Eta orduan, agurra sortu da. Azken keinu bezala, denboran hiltzatuta. Emakume bat igo da bagoiaren barrura. Maleta txiki bat eskuan eta begietan ausardia apur bat. Ez darama beraztasunik, bai ordea altxorrik handiena, ikasteko gogoa. Herriko ikastolako andereñoa da, eta gehiago ikasi asmoz doa hiriburura. 17 ikasle ditu guztira ikastolan, 17 sorgin txiki, zintzoak bezain bihurriak. Egun batean irakurle amorratuak eta biharamunean dantzari jolastariak. Burdinezko tren batean doa. Badaki bidaia luzea izango dela, baina bihotzean paper usaina eta aurren barreak daramatza lagun. Berak ere badaki, ikastea dantza egitaren parekoa dela, pausoz pauso, pazientziaz, jakinminaren konpasean. Pentsamendu hori gogoan begiak itxi ditu. Amets horretan, ikasgelako mahaiak holtza bihurtu dira, eta bere 17 sorgin txikiak dantzan hasi dira. Erratzak egan, barreak airean, magiak hartu du ikasgela bapatean.
abiatu da berriz. Baina honen burrunbak erritmo lasaiago batean egiten du dantza orain. Andereñoak leihoaren kanpoan basoak ikusten ditu, eta une batean gizon bat eseritzaio alboan. Egurruzaina du eskuetan, eta aurpegian eguzki orban zaharrak. Basoan lan egiten du, egurra mozten, formak bilatzen. Hiriburutik dator, bere lanaren fruituak saltzetik. Elkarren artean isilune bat partekatu dute. Gizonak makila bat darama eskuetan, gogor bezain xamur, eta egur bakoitzak nola bere erritmoa duen kontatzen dio, bere dantza propioa. Kolpe bakoitzean, zuhaitz zaharren arnasa dagoela dio, eta orduan, trenaren zaratak makilen soinua gogorarazten dio Andereñoari, bizitzaren danborrotx leuna bezala. Aurrera jarraitzen du. Andereñoa irribarrez doinua xuxurlatzen hasi da. Laran, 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 lararan, laran, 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 lararan. Eta horrek elkarrizketa sortu du bi bidaiarien artean. Gizonak irribarrez galdetu dio. Non ikasi duzu horrelako doinua? Eta Andereñoak begiak dizdiratxu. Herriko ikastolako Andereño naiz, eta hiriburuan izan naiz ikasten. Euskera, irakurketa, matematika, musika eta dantza, denetarik egiten dugu gure ikasleekin. Musika eta dantza ere garrantzitsuak dira badakizu, haurrek mugimenduz ikasten dute, hitzez baino lehenago. Eta horretarako lehenengo guk ikasten dugu gero haiekin egiteko.
Batzuetan ikastolan, bestetan kalean, batzuetan borobilean, bestetan bikoteka. Horixe bai, lan polita. Esan du gizonak makila esku artean giratuz. Biok kolpeka gabiltza, bakoitza bere erara. Erritmoa da gakoa, bai, basoan zein ikasgelan. Eta gizonak andereñoaren doinua entzuten jarraitu du. Burua makurtuta, erritmo horretan egurra mozten ariko balitz bezala. Laran, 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 lararan, laran, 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 lararan, laran, laran, laran.
irribarre egin du, eta begirada urrunera joan zaio. Trenaren zaratak ez du isildu oroitzapena. Antereñoak galdetu dio zer pentsatzen ari den, eta hark xuxurlatu du ahots goxoan. Emaztearekin gogoratu naiz, dantzan ezagutu nuen, gure herriko festetan. Hitzek airean dantza egiten dute, eta barruan doinu zahar bat piztu da. Oinak mugitu, eskua goratu eta orduko argiak itzuli dira. Musikoak berriz piztu dira bihotzean. Andereñoak ere irribarre egin du gizona hunkituta ikusita. Eta azuk, badakizu dantzan. Galdetu dio jostari. Gizonak burua makurtu da apur bat, irribarre gozo batez. Aspaldian ez dut dantzan egin, baina garai batean mutil dantzetan, edean nintzen. Andereñoak pozik entzun du. Bera ere ikasleei dantza ez dela nesken gauza soilik irakasten saiatzen baita. Emaztearekin azken aldiz noiz dantzatu zuen galdeitzean, isiltasun txiki bat eginda tren barruan. Gizonak begirada galdu du eta irribarrea apaldu. Orduan, trena abiadura moteltzen hasi da, helmugara iritsi da. Baina leihoaren atzean entzuten den doinu errepikariark zerbait piztu du bere barruan, dantzarako grina zahar bat. Eta hala, trena gelditu denean, gizonak pauso bat eman du aurrera. Beste batzuek jarraitu diote, eta haien oinak lurrean dantzan hasi dira berriz, banakoaren erritmoan.
batean trenaren zarata berriz entzun da. Gizonak eta beste bidaiariek arnasa lasai hartu dute eta agurren artean irribarreak eta esku altxatzeak nagusitu dira. Andereñoa eta gizona aurrez aurre geratu dira une batez. Asko poztu nau, zu ezagutzeak. Esan dio gizonak begirada zintzoz. Baita ni ere, jarraitu bizitza dantzatzen. Biak isilik geratu dira segundo batez eta gero bakoitzak bere bide hartu du. Baina bien artean harreman txiki bat geratu da, doinu baten oihartzunaren moduan. Andereñoa etxerako bidean doa orain, bihotza harin, bere herriko mendi eta zuhaitzak berriz ikustean eguneko nekeak desagertu dira eta irribarre bat atera zaio. Etxeatarian bi ahots txiki entzun dira, barre artean elkarri segika. Bere bi alabak dira, jolasean eta oin txiki haiek lurra jotzen hasi dira erritmoan. Ama geldiri geratu da une batez, haien dantza xumea begiratuz eta pentsatu du. Horrela hasten da dena, pauso txikiekin, dantzan eta bizitzan. Trena aspaldi gelditu da, eta gizonak ere etxerako bidea hartu du. Ondo ezagutzen du bide zaharra, bide bazterreko harriak, erreka txikia eta urrunean bere etxeko kea. Barrura sartzean emaztea sukaldean aurkitu du, afariaren usain artean. Elkarri begiratu diote une batez. Orduan gizonak Andereñoaren galdera ekarri du gogora. Noiz egin zen duen dantzazkenekoz? Isilune labur baten ondoren emaztearen esku hartu du. Ez du musikarik behar izan, bihotzaren erritmoak markatu du lehen pausoa, eta sukaldeko lurrean mazurkaren dantza piztu da berriro, beste inon baino hurbilago, etxeko beroan.
hautsi eta ohean etzan naiz, baina irudiak oraindik dantzan darrai nire baitan. Oraindik entzuten ditut, trenean ezagututako bi bidaiarien ahotsak, Andereñoa eta Egurgilea. Bi mundu ezberdin, baina biak helburu berarekin. Ikasteko, irakasteko, sortzeko. Egurra lantzen du batek, hitzak eta jakintza besteak. Baina bien eskuetatik pasio bera igarotzen da, zirrara konpartitu bat, bizitzari forma ematen diona. Biak herria eraikitzen ari dira. Egurgilearen istorioak zera ekarri dit gogora. Ni ere iazko udazkenean antzerako lanetan ibili nintzela. Urriko ilargi berriarekin batera basora joan ginen, dantzarako makilak eta arkuak prestatzeko auzolanean. Adarrak moztu, azalak kendu, bi ertzetatik sokarekin tinko lotu eta arku forma eman genien gure eskuekin, harremanak sendotuz. Basotik plazara ekarri genituen, basotik dantzara, eta kolorez jantzitako arku horiekin ikusten nuen gure herri osoaren indarra.
Lan gogorra, baina aldi berean ederra. Auzolanean egindako lan hartan ohartu nintzen lagun izatea ez dela soilik jolasean batera ibiltzea, baizik eta elkarri eustea, elkarrekin aritzea, lan gogorra ere partekatzea. Eta umetako oroitzapenak etorri zaizkit burura. Gaztetan bezala sentitu naiz bapatean, plazan, lagun artean. Neskak eta mutilak aurrez aurre, begirada serioz. Txantxak eta irria gurutzatu dira airean, eta pauso bakoitzak desadostasuna desegin du. Batzuetan horrela izaten da bizitza ere. Haserre apur bat eta gero irribarre handi bat, dantzaren erdian elkartzen dena.
Kanpoan, haizeak leihoaren kontra xuxurlatzen du. Eta ni loak harrapatu nau azkenean. Ametsen ateak zabaldu dira. Dilin, dulun, dan. Denbora gelditu dela dirudi, eta ametsaren ariak isilean musika bihurtu dira. Orain, dantzak loaren barrenean du jarraipena. Ederki nengoen, pozik eta lasai, baina bat-batean kezka bat etorri zait burura, ilunpetik bezala. Ez dakit nondik, baina bihotza azkarrago hasi zait taupaka. Kezkak itzal bihurtu dira, nire inguruan dantzan ari diren itzal biziak, zenbat eta gehiago mugitu orduan eta estuago inguratzen haute, arnasa estutzen zait dena kirio eta beldur, ez dut aurpegirik ezagutzen, ez dut ahotsik entzuten, baina begiradak bai, eta begirada horiek erretzen haute.
Ies egin nahi dut, kezka horretatik urrundu baina ez dut lortzen. Pausoak bizkortu arren itzalak nire atzeti datoz beti. Ametsak bere legea du, zenbat eta gehiago ies egin orduan eta gehiago harrapatzen zaitu. Eta orain erbiak ikusten ditut. Korrik ari dira, bizitza salbatu nahian, ehiztarien arnasotza bizkarrean dutela. Haien lasterka bihurtzen da nire iesa, haien beldurra nire kezka, eta ametsa borroka hutsa da orain. Erdiak, lasterka erdian, lurpeko etxeko bidian erdian, iztariak lanian, denek ahmat besapian geldian, xarearekin ahapakan, erdi guziak tarrabatak mendian, tunpez apartakan, erdien bilaguntzutan erdiak, lasterka erdian, lurpeko etxeko bidian erdian, iztariak lanian, denek ahmak besapian geldian, xarearekin ahapakan, erdi guziak tarrabatan mendian, tunpez apartakan, erdien bilaguntzutan. Lurpeko etxeko bidian erdian, iztariak lanian, denek ahmak besapian geldian, xarearekin ahapakan, erdi guziak tarrabatan mendian, tunpez apartakan, erdien bilaguntzutan erbien bumba, erbien bumba, erbien bumba, erbien bumba, Bapatean susto bate gorputza astindu dit, eta erdi esnatu naiz izterditan, baina arnasa hartu orduko berriro erori naiz ametsaren sakonera, eta dena aldatu da. Beldurra ez da desagertu, baina orain beste forma bat hartu du. Suaren txinparten artean itzalek dantzan jarraitzen dute, baina ez dira jada etxai. Liluraz beteriko izakiak dira, ametsaren ertzetik irteten. Haien mugimenduetan badago zerbait magikoa, antzinakoa. 11 demonio omen daude munduan, baina hauek ez dira kalte egiteko, dantzaren sua pizteko baizik. Eta ni, ametsaren erdian ez naiz gehiago beldur. Haien arnasa entzuten dut, haien dantza sentitzen dut, eta suaren dirdiran infernua ere ederra iruditzen zait.
Ilargiak paso eman dio eguzkiari, eta gauaren isiltasuna apurka-apurka desegiten ari da. Loaren aria askatzen doa, ametsen horriak itxiz, eta arnaz sakon batez sentitzen dut. Bizirik nago, hemen nago. Gauak bere itzalak erakutsi dizkit, baina baita argiaren balioa ere. Eta orain, egun sentiaren lehen dirdiran mundua berriro pizten da. Ilargiak beti argi, diote, eta nik orain ulertzen dut. Maitearen begietan ikusten ditut izarbi, eta haien argiak gidatzen hau, lotatik esnatzera, ametsaren barrutik bizitzara. Eta dantza hasten da berriro, egun berria dantzan dator, bihotzak erritmo zaharra eta berria nahasten ditu, eta dena ederragoa da orain. Egia zelako sasoian irrita farra, azkenek asto batekin tratua egin beharra, sasoian irrita farra. Agardu zen da hortxe daukazu erte bakarra. Erabaina nizkea izetekatu tristea, bekatu tristeena sasoian baten ustea. Zaunka gauean ilargiari, haren zaunka gora bera ilargiak beti argi, gauean ilargiare. Maitearen begietan ikusten ditut izarbi, izarrik ez bada ere bileia berdira de, zeinetan izartuko naiz maiteak ilargi gabe. Ilargiak beti argi gauean meteak ilargiari maiteak begiak beti argi ikusten ditut bertan izarbe. Ilargiak beti argi gauean meteak ilargiari maiteak begiak beti argi ikusten ditut bertan izarbe. Ilargiak beti argi gauean meteak ilargiari maiteak begiak beti argi ikusten ditut bertan izarbe. Ilargiak beti argi gauean meteak ilargiari maiteak begiak beti argi ikusten ditut bertan izarbe. Ilargiak beti argi gauean meteak ilargiari maiteak begiak beti argi ikusten ditut bertan izarbe. Ilargiak beti argi gauean meteak ilargiari maiteak begiak beti argi ikusten ditut bertan izarbe.
Eguzkia bete-betean sartu da gelan. Gortinak ireki ditut eta argiak begiak lausotu dizkitu ne batez. Atzo amets, gaur egia. Gaua atzean eta aurrean egun berria. Arnasa sakon hartu dut eta irribarre txiki batekin bizitzak berak gonbidatu nau berriro dantzara. Urrengo egun sentira arte.